ja aurreneko batalla lortu zuen Chevronek. Ja ez dugu pagatu behar eskalteordainik eta ezer. Beraz, Ekuadorreko auzitegiak erabakitakoa baliogabetzen du tribunal pribatu batek. Orain baino gero dator bigarren partea, multinazionalarentzako ez da nahikoa ez pagatu behar izatea. Nork egin digu guri kaltea? Nork lortu du guk kalteordainekin edo gabe, baino ja abandonatu behar izatea guk Ekuadorren egin dugun inbertsio guztia? Nor izan da kabroi hori gugola izorratu gaituena irudi publikoan? Haren bilagoaz.